Bilboko eskalduna jauregiak zedek antolatutako zazpigarren kongresua hartzen du. Biar arte burutuko dena zuzen ere. Aurten zuzen handitzeko ditzeko da autetutako leloa. Kongresuan burutzen diren itzaldien barruan demografiari buruz lotura duena ere badago. Honetan ekonomia zailburua Carlos Agirrek eskuntza zailburua Isabel Zelak eta Osasun zailburua Rafael Bengoak parte hartu dute. Irurek gero eta zaharragoa den gizarte baten ondorioak aztertu dituzte. Eta egorari aurre egiteko zeintzuk izan behar diren lentasunen gaine, sakondu dute Kongreso honetara milaka kalabun edo etorri dira